Kaixo, ongi etorria. Datuak maiztasun taula batean ditugunean, moda batez besteko eta mediana nola kalkulatzen den ikusiko dugu. Nahiko erraza da, organizatuta eta antolatuta ditugulako datuak. Hasiko gara modarekin. Izaten da, maiztasun absolutu handiena duen datua. Horra joaten gara maiztasun absolutura, hemen. Non da kopururik handiena? Hemen, ezta? 10. Orduan zer izango litzateke? 8 ordu. Horra jarriko genuke moda. 8 ordu. Hasiko naiz baita ere medianarekin erraza dela. Mediana da, 50-tik gainditzeko hartu behar duen balioa. Orduan, hasten gara, noiz pasatzen da lehenengo aldiz 50-tik, hemen, ezta? Orduan, hau izango litzateke 8 mediana. Pasatzen delako 50-tik. Orduan, mediana ere izango litzateke 8 ordu. Eta azkena, batez bestekoa. Aldagaien datu bakoitza hauek. Eta bere maiztasun absolutuaz, honekin, bidertu. Bidertu behar dira. Eta biderkadura guztiak batu. Orduan, biderkaketa guztiak batu ondoren, eta batura hori datu kopurua zatitu. Datu kopuru hau da. Forma hau izango litzateke, ni batutzen dut maiztasuna datuakin, batutzitu denak, zeu da batukaria da, eta gero zatitzen dut ene zenbat dauden, ezta? Kasuetan 40. Hortarako errezena izango litzateke beste zutabe bat egitea, eta izango litzateke isa bider F. Eta jarriko nuke. 6 bider 4, 24. 7 bider 8, 56. 8 bider 10, 80. 9 bider 8, 72. 10 bider 6, 60. 11 bider 2, 22. Eta azkena, 12 bider 2, 24. Zer egin behar dugu orain? Denak batu. Eta, atako litzaiguke 328. Orduan, jakiteko bataz bestekoa egingo nuke. Zer bada dena batuketa guztiak? 328. Eta zatitu behar dugu zenbat datu ditugun? Zenbat ditugu? 40. Zatiketa hori egiten badugu, atako litzaiguke 8,45 ordu. Horren, 3 datuak ata ditugu nahiko azkar taula ondo antolatuta dugulako. Azalpenak lagungarriak izan zaizkizulakoan beste bat arte. Agur!